Atxolorra ulertzeko lehenengo jakin behar dugu izenaren esanahia. Adibidez, atxo eta lorra. Bi hitzez osatutako izena da, eta atxoak dira emakume jakintsu batzuk. Emakume bat haurdun gelditzen zanen joaten zirena bere etxera, zaintzeko behar zuena emateko, nahigabeak arintzeko eta egoten ziren berarekin 9 hilabetetan zehar. Gero erditzeko unian ere hor egoten ziren atxoak eta gero edoskitze prozesua hasten zirenean, umea jaiotzen zirenean ere hor egoten ziren atxoak, emakume jakintsuak. Eta herrian eta auzoan pisu handiko emakumeak ziren, errespetu handiko emakumeak. Eta gero, lorrak esanahi asko ditu, ekarri, eraman, baina dago beste esanahi bat garrantzitsua da, garrantzitsuena niretzat dela konpromisoa. Auzokoak hartzen zuten ume hori zaindua izango zela nerabezaroa arte. Hori zen konpromisoa, bai? Umea zaindua, auzokoak zainduko zutela umea. Orduan da prozeso bat, ez da esatiketa bat, jaiotza eta gero festa, baizik eta da prozeso bat. Bakarka gara norbanako. Izaki berezi, bakan eta partikularrak. Elkarrekin berriz, talde. Behar afektibo, intelektual eta espiritualak konpartitzeko komunitatea osatuz batuak. Komunitatea da elkartasuna, altzoa eta babesa, zaintza eta konpromezua. Gutako bakoitzaren habitat naturala. Taldea beharrezkoa da. Eta jakitea taldean harremanak egokiak kudeatzen beharrezkoa da, eta horrek taldeak erakusten dizu. Talde berak erakusten dizu. Baina horretako taldea egon behar da aurrarekin. Auzokoak egon behar dira momentu batean, aizu, hau horrela ez da, hau horrela egin behar da, eta erakutsi. Alaxe elkartzen ginen lehen, igarotze zikloen inguruan eraikitako erritu kolektiboen babespean. Eta egungo gizarteak ni egoskorra sublimatzen duen arren, alaxe elkartzen gara orain ere. Bikotean, familian, lagun artean, auzoan. Gutako bakoitzaren behar biologiko eta psikologikoei modu amankomunean aurre egiteko. Esan behar dugu gizakia sortu zenean, sortu zuena klana. Klana funtsezkoa zen. Osea, taldea bere bizitza aurrera ateratzeko. Bai, jaio berriak giro ona izateko, bere elikatze egokia izateko, garbitasuna eta ikasteko nola moldatu behar zen inguruarekin. Eta jakitea maitasuna ematen, ze ez badakizu maitasuna ematen, gertatzen da, gaur egun gertatzen diren arazo handiak. Amatasunak lehen zein orain, emakumearen bizizikloa erabat baldintzatzen du. Zaintzaren ardura nagusia bere gain hartuta, norbere bilakaera pertsonalari uku egin beharrean aurkitu ohi da ama sarri. Modu bikoitzean da bide malkartsu eta zaila gainera. Batetik, ama izan dabin gizartearen presio handia delako. Eta bestetik, bide horri bere bakardadean egin behar izaten diolako aurre askotan. Egia da gaur egungo gizartean eskatzen dela emakumeei behintzat lan egitea, horrez gain aman izatean presioa, beti dago ez, 25, 28 urte goiz da, baina 35 berandu da. Eta hor bat batean sartzen zea ez, momentu batean, non badagoen presioan, nik adibidez nire kasuan argi neukan, ama izan nahi nuela, baina bueno, beste kasuatzen egoten dira presio horiek ez. Eta hor badago talka bat ez, zure bizitza utzi behar duzu denboa batean behintzat, stand-by batean, aur baten zaintza zure kargu hartzeko, eta bi eukin nahi baldin badituzu, ja 10 urteko ez, zea bada, tarte bada. Eta horri gehitzen zaio kontziliazioa, zaintza, beste erronka batzuk ere jartze dizkigula gure burua, izan sortzaile izan nahi duzula, edo eragile, edo ez dakit, irakurri nahi duzula, ez? Gauza guztiek pixka gatzen dira alde batea. Eta esan bezala, horrez gain, kontziliazioa, sarerik gabe zaila dela. Eta horrezkerrak, oraindik familiaren ez, betiko eredu eta aiton amonak hor daudela, baina batzuetan aiton amonak ez daude, eta
Eta ez dena gabiltza azken, ez dakit, denboraldi honetan denak atope, eta ez dugu, ez? Denborarik batzuetan haur batek behar duen horri eskaintzeko, orduan, pixkat, hor gehiagi pentsatu gabe aurrera zoaz, ez da inoiz momentu egokia, baina gero gertatzen denean egokiena da, hori ere horrela da. Ama eta mundura iritsitako kide berriaren zaintza kolektiboa bermatzea zen garaibateko igarotze erritu honen helburua. Eta altzolor gaurkotuak ere hori du xede. Umeari babes komunitarioa eskaintzea. Nik uste dut auzoak kontutan hartu behar ditugula. Eskema etzen izango hiria edo herria konzeptu orokorrean baizik eta auzo lana. Auzo bakoitzean, lehenbizi, jendea jakitea zer den Atxolorra, eta bertan, nola auzo horretan nola aldiren konpondu edo nola bultzatu edo zelako pausoak eman behar diren hori martxan jartzeko, indarrean jartzeko. Nik uste dut auzoa dela eskema nagusia, bultzada hori emateko Atxolorrari. Gu genuen familia zabala, ez klana, hori da gure izatea. Eta industrializazio prozesuarekin herriak hustu egin dira, familia nuklearra sortu da, amak ez daukate ez tanun utzi umeak, eta zuk ezin baduzu umea ondo utzi, batzutan esaten duzu, ezin dut ama izan. Eta horrela gaude, haur gutxi ditugu gure herrietan. Orduan nik uste dut Atxolorrak daukala aukera ona sare bat auzoan sortzeko, amak ondo egoteko, lasaitasunez eta zaindua, azkenean ama ere zaintzen da, ez bakarrik aurra baizik eta ama zaintzen da, aurra ondo egoteko ama egon behar da ondo. Oiartzunen beste zenbait herritan bezala, duela zenbait urte eman zituzten Atxolorra usadio zaharra eguneratzeko lehenengo pausuak. Erritua bazkenean ez, lehen iten zen zeremonia bazen, gehi esaten zen baserri giroan iten zen eta auzoetan iten zen erritu moduko bat, eta 20. mende erdialdera galtzen juntzen, eta kasu hortan, hori gertatu zen pixkat baserren ustutzeekin, industrializazioakin eta bar, eta galtzen ezen ohitura bat zela ikusita, hemen zenbait tokitan iten zen, kasu ez eremu intimoagotan eta berreskuratzeko alegin bat intzen, eta kasu honetan poliki-poliki indarra hartzen junden ekitaldi bat izan da. Oiartzunen ofizialki 2014an hasi ginen Atxolorra antolatzen, udala hasi zen, baina esan behar dena komunidadean iten den ekitaldi bat dela. Eta gutxi gara ez, 10 bat urte dira ekitaldia finkatzen jundena eta gaur egungo formatu hontara iritsi gehala. Akaso batzuentzat ekitaldia bertzerik ez du irudikatu nahi, baina iruditzen zait komunitatea sortzeko ezinbesteko giltza dela eta gainera, noiz eta zure bizitzaren lehenengo urtean ez, kasu honetan gure alabaren kasuan, baina baita guraso paperetik ere. Ni adibidez bertako izan gabe nik hemengo guraso gehienak ez ditu ezagutzen. Bistaz, kalean eta hola, orduan orain balio digu, gure haurrak bere adineko jendearekin, lehenengo hartu emana edukitzeko, gero aurreskolan eta ikastolan eta topo egingo duen jende hori, baina baita guri ere, guraso paperean, inguruko beste gurasoekin, harremanak egiteko, elkar ezagutzeko eta komunitateak hori du elkarren babesa eta elkarren kontua. Atxolorra oso interesgarria da, lehenaldiko ohiturak berreskuratzen ditulako, garaiki ditzen ditu era berean, eta parte hartzean ere, lehen Atxolorra ez, emakumeen saretze bat zan, orain gizonezkoek ere parte hartzen duten, irekitzen da hor beste erantzukizun bat, bileretan ez duten beste parte hartu, baina hori ere izango da pauso bat, eta zentzu hortan oso polita da udaletxeak eta herritarrek ere buruan eukitzea ez, ongi etorri hori egiteko gogoa.
Aretxabaletan 2014tik ari dira Atxolorra bizi berritzeko lanetan. Bertso eskolak antolatzen du udalarekin elkarlanean. Bi mila malauan hasi gitzela esango nauke, ezaugarrixak die, azkenean guk itxen duguna da aurjaixo barri bakotxai bertso baten, ilustratzaile batek jartzen dutzu argazki eta marrazki maketa zein eta historia hori danoi, eta gero urte bukaeran itxen duguna aurkezpen bat. Aurkezpen ekitalditxo bat, argazki bat atara, bertaratzen dien danakin eta luntz txikitxo bat egoten da. Gaurkotasunik galdu ez dezaten, herrituek gizartearen joerekin batera joan behar dute eraldatuz. Aspaldiko Atxolorra 21. mendeko altzolor bihurtuta, euskaradunen komunitatea indartu eta etorri berriak euskarara hurbiltzea da usadio eguneratuaren oinarrietako bat. Azken buruan, haurtzaroa, gutako bakoitzaren aberria ere bada. Atxolorraren bilatzen dugun helburua da, lehen hasierako berezko errituei baizen, haurduntze den emakume horiekin pixka komunidade osatzea, babestia, eta aurra jaio ondorengo hilabetetan puerperioa daitzen zaion hortan, pixkat, akonpainamendu egitea. Gaur egun esango nuke bereziki dela jaio berri horiei ongietorri aiteko, komunidadea ongietorri aiteko ideia horri heldu zaiola bereziki, eta komunidadeko parte sentitzea, aur guzti horiek azkenean herrianak diela, gureak ere badiela, eta denon ardura dela guztiok elkar zaintzea. Oihartzunera bizitzera etorri diren pertsonentzat nik uste dut oinarrizkoa dela, eta guretzat ere oso interesgarria bisibilizatzea ere zein dauden, ze beste kultura dauden, ze bizikidetza sortu daitezken, saretzeari begira ere, kostatzen zaigu, baina hori ere edatzea eta beste erronka batzuk dituzten familiak kontuan hartzea ere oso garrantzitsua iruditzen zait. Euskal hiztunak ez diren horiek, nahiz eta kanpoan sortuak izan edo bertan sortuak izan, berdin. Euskara hurbiltzeko arrazoi bat bada, ze ekitaldia euskaraz egiten da, eta gero gure aurren heziketa ere euskaraz egingo dugu. Gehienek, ehuneko ehuna ez esategatik. Orduan ikusteko euskara ere ez dela soilik ikastetxetako hizkuntza, ez dela azterketak egiteko hizkuntza bat, ikastolatan sartu eta ikastoletik kanpo gazteleraz egin behar dela, edo egiteko aukera dagoela, bai, claro, egiteko aukera dago, baina modu bat iruditzen zait dela, ikusteko nola sozializatzen aldeen, nola herrian murgiltzeko hizkuntza bat ere baden, eta gure aurrak euskaraz biziko direla, gehien bat. Izan ere, euskaran gara herri. Hizkuntza da gure identitate kulturalaren funtsezko osagaia. Altzolorrak euskararen gerizpean eraikitako gune simboliko biziberrituak euskal hiztun komunitateari arnasgune berriak eskaini, aktibatu eta kohesionatzeko balio behar du. Nire ustez, eta gaina ikusi nuen Araba aldean, atzerritarrak etorritakoak kanpotik, bai Afrikatik eta bai beste toki batzuetatik, nola sartzen ziren ospakizun honetan, ez? Eta batzutan harritzen gea, pentsatzen dugu kanpotarrak ezingo dutela sartu festa honetan edo konpromisoko festa honetan eta bar. Baina nik uste dut beraiek ere nahi dutela integrazio bat. Beraiek ere nik uste dut. Eta nik uste dut euskal hiztunok eta euskal bizimodu, jatorrizko bizimoduaren arrastoak ditugunak oraindik, hori konpartitzea, beraie barneratzea zer garen gu, eta gure ohiturak eta gure ikuspegia, nik uste dut interesgarria dela eta baliogarria. Nik uste dela momentu bat, guraso izaten zanean beste sozializatzeko modu bat ere badaola, eta modu natural batean gertatzen den momentu bat dela, eta askotan ere balio dizula jenderi aurpegia jartzeko, zure umearen bueltan ibiliko dian familia horiek ezagutzeko, eta horrek azkenean saretzen naturala sortzen du, eta bai da garrantzitsua. Euskarara, euskaraz sortzen den momentua delako, zeremonia euskaratik abiatzen delako eta euskaraz delako modu naturalian, eta gero euskal kulturako ere, erritu baten berri ematen zaielako ere.
Nik esango nuke harreman sareak eta zabaltzeko balio duela Atxolorrak. Oraindikan noski lehenengo ekitaldia dut eta gaur da eguna eta bihartik aurrera ikusiko dugu, zer egin duen horrek, baino Atxolorra ez da bakarrik gaurko eguna, lehenagotik ere lanketa bat du, udalaren partetik, guraso taldearen partetik, ekitaldia bera antolatzen, ekitaldiko luntxa eta beste kontu. Eta horrek ere balio izan digu gurasoek elkarren artean komunikatzen hasteko, ikusteko nork zer egin, eta tokatu izan zait dendara joan eta topatu gurasoren batekin, eta bertan hizketan egon, Atxolorran inguruan eta Atxolorraz gain beste kontu batzuen inguruan, eta aurrak onduan, bata bestearen onduan jolasten, bata besteari begira, eta orduan Atxolorra baino lehen, ekitaldia bera baino lehen, harremantzeko balio izan digu guri, pertsonalki, eta iruditzen zait, bihartik aurrera ere balioko digula, hala nahiko nuke behintzat. Nik uste dut Atxolorra ekimen politxa izen lehikiela euskerara jentia erakartzeko edo lehenengo pausu hori euskeraz emuteko gure kasuan, bertso eskola moduan egiten duguna bertso bat danez, ume gaur jaixo barrexai euskeraz egiten dut lehenengo kontaktu hori, eta izen lehike euskaratik hain gertu ez dagoen jentia erabatera edo euskara erakartzeko ekimen honan ikuste dut. Izan ginelako gara, esan ohi da herri baten nortasunak jatorrizko sustraiekin duen lotura adierazteko. Hein batean, hala da. Kultura baten nolakotasunak ematen dio izatea herriari. Zentzu horretan, ospatzen dugun hori ere bagara. Eta gerora izan nahi badugu, Altzolorra bezalako usadio zaharrak bizi berritu eta etorkizunera proiektatzea dagokigu. Beharrezkoa da Atxolorra gaur egun indarrean jartzea, gure gazten etorkizuna hobetzeko eta gizaki egokiak izateko. Hau da, beraiek jakitea zer da maitasuna, zer dan sosegua, zer dan lasaitasuna, alderdi batetik, bai? Atxoen inguru horretan ikasten dena, amarekin eta etxekoekin, eta gero sozialki nola kudeatu behar den harremana taldean, eta hori taldeak erakusten du. Nik bestertako bizilagunak eta bai animatiko nituzke horrako errituak itea ez, azken fina, komunitatean txertatzen zaitulako abiapuntu bat badelako zeremonia hau, eta iruditzen zaidalako garrantzitsua ere, azken finean auzolanean sortzen den ekimen bat delako ez. Udalak baliabidea jartzen ditu, baina hemen daun badaude oinarrizko zenbait elementu beti errepikatzen dienak ez, badugu zuhaitz bat eta zuhaitz hortan ostoetan hilabete bakoitzen jaiotako aurren argazkia jartzen ditugu, zapi bat ere urtero jartzen dugu, baina gero hor esentzia horri gero nabardurak edo jarriko izketenak guraso berri horiek dira, ez? Orduan da bai da auzolan eredu bat ere.